los de la Silvia Federici. Será mejor que traten mejor esas bichis, no sea que de repente me escuchen y se compinchen. Os lo tengo dicho, os lo dejo hecho al punto. La teoría King Kong no apunta, facilito tronco. Deja de poner impedimentos, deja de ser un experimento. Eraso hauei erantzuna emateko deia luzatzen dizue. Sistema patriarkal eta kapitalistaren aurrean emakume langileak antolatzera deitzen ditugu. Indarra batuz, eraso bakoitzaren aurrean autodefentsa feminista aldarrikatzeko. Argi utzi nahi dugu, gaur ez dugu eraso bakarra salatzen, ez behar bakarra atzeratzen. Erasotzaile honek, sistematikoki eta inolako beldurrik edo daramorik gabe jardun du, EHUko pasilloetan, klaseetan eta patioetan zehar. Horregatik, asko dira bere jazarpen nazkagarriak sufritu dituztenak. Eta asko gara ere, eraso hauen aurrean antolatu eta erantzun bat emateko prest izan garenak. Eraso sistematiko eta ugari hauen aurrean, emameara dugun erantzuna autodefentsa feminista da. Emakume hauen antolakuntza iraultzailetik sortuko dena. Kaleak, tabernak, parkeak eta unibertsitateak ere ez dira toki seguruak emakumeontzako. Ukatua izan zaigu espazio publikoa, bizitza eta subjektu politikoaren izaera. Askatasunez sozializatzeko eta ikasteko aurrera ere lapurtu nahi digu akusatzaile hori. Unibertsitatea leku arriskutu bihurtu guretzako. Honen aurrean, beratu dira unibertsitateko gobernu edo instituzioek emandako tresnak. Hainbestetan, gomendatua izan zaigun unibertsitatearen genero indarkeriaren aurreko protokoloa besteak. Horregatik, errektoretzak kokatzen dugu protokoloren ziurtasun, zehartasun eta eraginkortasun faltaren helburu. Horrelako egoerara, era egoki baten erantzuteko gaitasuna zalantzan jartzen dugu bai. Gauzak horrela, argi utzi nahi dugu UPV ez dela leku segurua izango violentzia eta jazarpen patriarkal eta kapitalistak desagertu arte. Horregatik, Leioako mugimendu feministak berak bere babes osoa adierazten die gaizalak eta jarri ez duten emakume erasotu guztiei. Parke hartzen